gu Durango rugbi taldeko neska gara, eta prentsaurreko honen helburua da maiatzak 15ean Durangoko Eskurdi plazan organizatu dugun errugbitak topaketen berri ematea, ez? Neskendako organizatu dugun topaketa bat da, eta gure helburua da Durangaldean errugbia, eta batez ere emakumeen errugbiari buruz, berri ematea, ez? Ez delako oso ezaguna nesken artean, ez da mutilen artean, ez? Modu honetan nahi duguna da Durangaldeko 14 urtetik gorako emakumeak animatzea arratsalde bat pasatzera gurekin, Eskurdi plazan, errugbira jokatuz. Egun honetarako aukeratu dugun errugbiaren modalitate bat, deitzen dena errugbitak. Tag errugbia kontakturik gabeko errugbia da, eta hau azpimarratzea nahi dugu, izan ere egun honetan ez da plakajerik egongo, ez da kolperik egongo, modalitate honetan ohikoa den plakajea ordezkatzen delako gerriko batzutan eramango ditugun zinta batzuen kentzearekin. Beraz, hori, bildurralde batera gutxi eta nahi duguna da jendea animatzea eta hori, kirola egitea eta errugbia ezagutzea, ez? Egunerako organizatu duguna izango da Eskurdi plazan, bertan partidotxo batzu jokatuko ditugu hurbiltzen garen neska guztion artean, musika jarriko dugu, jai giroan barneratzeko, eta partiduen ostean, hirugarren denbora bat egitea pentsatu dugu, hori ez, ohikoa dena, eta partidoi buruz hitz egiteko. Gainera, topaketetarako egin ditugun kamiseta batzuk banatuko ditugu parte hartzaile guztientzako, eta baita ere, sari desberdinak sosketatuko dira, behin partidoak amaitu direlarik. Inskripzioa egunean bertan egingo da, ez dute aurretik izenek eman behar, baina norbaitek nahiago badu, Durango errugbiko web horrian sartu daiteke eta bertan izena eman dezake. Baina hori, ez da beharrezkoa, harinago bere izena motea, egunean bertan Eskurdira hurbildu eta nahikoa izango dela. Eta, gure partetik hori nahi duguna da, animatzea, 14 urtetik gorako emakumeak, maiatzak 15ean Eskurdin, larun batean, arratsaldeko 4:00 aurrera, errugbitak topaketara urtortzea, ez, hori, kirola egiteko, arratsalde ezberdin bat jokatzeko, eta, hori, errugbia ezagutzeko, eta, ondo pasatzera, ez, lotzalde batera gutxi, eta, gurekin animatzera arratsalde on bat pasatzera.